Baina... Baina, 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 zena denbora! A ver, baina... Dia asko, bai, ez da gitarra. Desberdin ikuste zaitu. Ba, ez dakit. Zer da, hau? Ez esan eskondu zarenik. Tira, oraindik ez. Edu izena du. Edu, Edurne. Ez, Edu, Eduardo. Gauza bat esan behar dizuet. Eteroa naiz. What? Ba hori, heteroa naizela. Badakit zaila egingo zaizuela ulertzea eta... Eta igual ez ustean harrapatu zaituztet, baina... Heteroa naiz. Ez ez, heteroa naiz. Ehuneko ehunean. Baina iso, menjende guztiak ezagutzen gaitu. Txin, barkatu. Eduardo, pitxin. Horain txin ator. Baina entzuna diozu, nola heteroa dela? Ikusten, gero eta gehiago dira, Pauri ere burua jan diote, lobi bat dira. Ez el lobi, baina ez ezetan ari zara. Bai ez ba, lur, zer gertatzen ari da serietan. Beti dago pertsonaia heteroren bat. Eta ze serietan, filmetan, iragarkietan, eta hori izebraren punta baino ez da. Lehen etzen alakori pasan. Baina Pau, ez Paula. Paula. Ez dut ez zaudena astuta. Eta fase bat, baina espada? Nola izango zara bat batean heteroa? Horrela, besterik gabe heteroa! Ez da horrela izan besterik gabe. Zergatik uste duzu itzuli naizela Gasteizera. Armairutik atera nintzenean, kasualidadez, enpresan murrizketak egin zituzten. Kasualidadez. Eta kasualidadea ote da, ni izatea kalera bota duten pertsona bakarra. Hori bai dela izeberraren punta. Eta gainera, zergati da nirea fase bat eta zuena ez. Eta zelan hartu duzuen familiak? Ez zure amak ezagututa, igual jota geratuko ziren heteroa zarela jakitean. Tira, ba... Aste uru osoa behartu naute Freddie Mercuryren bideoak ikustera. Bata bestearen atzetik. Ezkerrak orain digustoko dudan. Gaztetan makina bat dantza egiten genuen zure etxean Fredirekin gogoratzen. I want to be free. Alaren ikuste pixkanak ari zaiela sustoa pasatzen. Lenguan esan zidaten agian, egunen batean, Eduardo ezagutuko dutela. Oi, agian. Alare, zergatik da ingarrantzitsua? Pau, Paula, Edu, Eduardo, Edurne, ez? Aizu, eta Eduardori gustatzen altzaio dantza egitea. Ba ez. Ez! Desastre bat da. Imaginatu, ez dut bat euskaldun, eh?